Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here. Gaurkoan aizkunet urbildu gara, hemen Asier Bizartza, bertako alkatea, aurten lehendabiziko aldiz alkate naski. Hoi da, bai, ala da, lehenbiziko urtea, bai. Erkita, holako alkate gaztia izan eta pentsatze dut atxetan mantxo retiratzen zintzarela, nola eramaten dire bestak? Ba, azkenean, alkate lana bestetan, gaur goizeko aktu horietan egotia da. Azkenean, abertze bastango alkatea eta zinegotxek eta heldu dire, horrein behar du, betiko aktu de presentzia hoi, unetorri, ongietorri eman, eta luntxe prestatu. Bertzegize bestak gazteko organizatzen dute, hasi que nahiko tranquilida, beste egiten alda, indugu, horrein indugu golpetxo bat, eta ongi daten da, gaur, putada pixket, goizilek barra zarela, bertzegize ongi, luntxen egon gara, ongi egon gara, eta hortik aitzin, egiten alda, bi gauzek egiten aldire. Epatu duzu besta gaztek antolatzen dutela, pixko bat nola kudeatzen da historia hori? Bai, azkenean, herri unten urtero aldatzen dire daminose, ditzen dugu daminose, baina direk argodun betzuk. Orduen, horiek gehien bat lana da beraiena, eta azkenean gero badire kargu betzuk, por ejemplo, txopokartzia, kioskoa montatzia, bertzegiz etxosnak egitea, turnuak, denen arte egiten dugu, baina lauk gaten dutela boz kantante erten de bezala, hori edit da minauskiek, eta urtetik urtera aldatzen da. Eta denen arte egiten dugu, eta nik uste hori ere polite dela, ez, hauzaran moduko bat egiten dugu, eta hori polite da, eta espero urtea honitzezua segitzea. Eta nondik atortzen du herriek dirue olako bestak antolatzeko? Bai, azkenean, gaztek kontu bedute, herriek bertze kontu bedugu aparte, eta udalak urtero maten daku sos bat, bestetara gaten dena, ez dakit 2.000 euro diren edo, eta guri herriei tortzen zaio diruoi, baina direktamente gu gaztei pasten dugu sosoi, eta gero txosnan ostatuen atatzen dugun sosakin, azkenean piletzen gaten da, eta hortik atatzen dugu diru. Gero ere etxetan esken ibiltzen gara, sosa ematen dakute, gu programaki gaten garela ematen dakute sosa, herri guziko, orduen, alde tokia uniztetaik heldu dirue, baina gazte kudatzen dute sosoi. Gaur Lonbeta, San Juan egune, atzoko apostu fuertea intzuen ezungo herriek, nola gantzen dena? Atzokoa eleganti izugarri izan zen, espektatiba nik uste pastu zirela, sosaldi polite mugitu zen, jende haunitz, arras giro hona patu zuen, esne beltzak. Eta hori, izugarrizko lan izan zen, gusten duze kioskoa, kioskoko eskorra garri dugu, azkenean olako taldek ere batuzte beharien, irizpide batzuk tortzeko, orduen. Esakizun horiek betetzeko eta hola lana izan dugu, horregon da aizkundar bat jota fuego lanean, Albaro, izugarrizko lan egin du, gaur nik uste alibioko eskorrati zinduela. Eta hori, azkenean konten, espektatibak nik uste pastu direla eta konten alde hortaik. Erkita, akitzeko pitxe, eta Asier Bizartzak nola maitetu herriko bestak? Nola maite, besta egiten, lagunekin egoten, eta guztia azkenan herrie juntu egotia, eta bai zarra, bai gaztiak, baita aurrek ere dena juntu egotia, arraspo egite da. Eta niri gusten zaite, ze giroa sortzen den herrien inguruen, plaztako giroa ere hauniz maite dut, eta hortan. Arras ongi pastia denek, eta zuek ere bai, nahi baizte, invitetu zauzte denak. Oino, azkeneko plater fuerte falta, zikiro jate egune, nola gain degun hori? Egun hori, astelena izeki, jende gutixago izan de, gehiago izan de herrikoen arteko bazkari bet, eta hor nik uste gaur azkena bota, bi rekuperatu, eta jendea berriz ere zikirora tope, eta aste artean bakazionak ez dugunek ez dakiz inden dugun, goxoanako dugu, baina prebizio honak ere bai zikiroko, abeste denbora laguntzen dako. Erki ongi ganda itzile bestak, hasi, eta ongi pastu. Esker mila zuei.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.